orain atariko saioaren ostean, benetan den emateko garai helduko da, bai emakumeentzat eta gero 6etatik aurrera gizonezkoentzat ere bai. Emakumeen lehian aurten 11. edizioa dugu, batzuentzat ez da ingarrantzitsua izango, baina patroientzat oso lagungarri, hemendik aurrera, mutil bat, arraunlari bat, kasu hontan Donostiarra beren patroia Andoni Zaizar gaztea, patroi bakoitzari emakume eta gizonei estatxa eskura ematen izango dela. Batzutan badakizu hor, guian, hor korapilatu egiten dela eta zailtasunak eta dagoen urduritasun eta egonezin horrekin, hori ere arazo iturri bihurtzen da ibon da, beste aurrera pausu bat, eta nire ustez ona, polita. Zalantzari gabe, horre aurreko traineruak zozketak ala erabakita irtera ematen duenetik, hor txekusten dugu, estatxa eman berduna, Zaizar, minutua izaten da, minutu batean egin behar da, sartu. Arrauna joez, hartu, enfilatu eta garri. Minutu bakar batean. Eta askotan, eguraldi txarra dagoenean batez ere. Eta esperientzi falta ere bai. Esperientzia falta dagoenean eta bar, oso lagungarria da hori. Esate baterako, orain horrek ikusten dugu, nola treniruari den sartzen. Da estribortik beste batzuk, horretik sartzen dira. Haizearen araberako maniobrak dira horiek. Garai bateko marinelak, urte osoan uretan ematen zuten. Gaur egun gutxiago, marinel ofizio hori ere galtzen ari da. Eta zenbaitek zalantza eta, eragozpen gehiago esaten dituzte. Eta niri alde horretatik, lagungarri gertatuko da Zaizarren lana. Azken minutuan sartu gara. Eta epaimai buru, Jon Iñaki Larrarte jauna dugu gaur. Zuzen eta serio, gaur batzarraren ostean bere azalpenak eta ematen, eta atzean gelditzen den ontzi horrek eta gainean duena aurkariak eta pasatzeko, errestasunak eman behar ditula, eta gauzak garbi uzten saiatu dira, baina epaile lanak beti du improvisazio puntu bat, eta hemen epaile historikoa izan dakoa Fermin Iraola jauna, orain azken urte hauetan, Donostiarren ordezkari bezala baita ere jardun da, eta gaur zera esan dit, bukatu dira nire lanak, bukatu dira. 15 urtekin hasi nintzen, eta 72 beteko ditut, eta 57 urte, hemen arraun mundu honetan jarrun da gero, noa, Ibon, gogoan aldezu Iraola epaile jauna, gogoan alduzu. Bai, gogoan du, zorrotza zen, oso zorrotza ere. Broma gutxi, broma gutxi. Baina ez dakit etxikote duen, arraun hautzita. Bai, hasi da ba. Eta azkar ikusi dugu Andoni Zaizar hartu estatxa eta prestatu eta eskura emateko urrengoari. Ribeirako Nautiko, Jesus Silva, kasta gogorrekoa, entenatzaile lanetan, Natalia Tubio esperientzia handikoa patroi lanetan, Galiziako txapelduna dira. Hau da haien aurkezpen karta, ezta? 40 punturekin Galiziako liga irabazi dute. Bigarrenari, Apobra eta Kabok elkarren artean osatutakoari, 10 puntu, bigarrenak 30. Hau da Galiziarren ordezkaritzari sendoena emakumeen mailan Ibon. Eta ikusi besterik ez, arraunean zinen txukun, zinen ondor balantzatxo egin dute baino, segidan, aurre hori, eta nik hauek barruan ez egotea, ez ustekotzate joko nuke, irteeran, ia minutuan da oraindik 37 paladan, bigarrena, San Juan favorito handia, hor dira batelerak. Ligan ederki astindu dituzte aurkari denak. Eusko Tren Liga irabazi dute. 14 jardunaldietatik bakar bat eraman du beste arraun elkarte batek. Donostia arraun lagunakek beste guztietan aurretik izan dira. 54 puntu. Bigarrenari hori puntu sorta ederra. 42 punturekin izan dira hori jotarrak. Eta dozena bat puntu sorta ederra San Juandarren alde. Liga nagusi orain, hemen Kontxako uretan asmatu nahi. Esperientzia handiko kuadrilla dute, zalantzarik gabe, Gereñok prestatutako taldea, benetan egokia da, Ibon. Hori da, eta oso fidagarria, eta gainera, 7., 8., 9. margen handia, nik uste dute matxurarik, edo ez beharrik ez baldin bada, barruan izango dela, eta arraunean 39 paladan, eta lehenbiziko joalditik oso serio. Hemen da Hondarribia. Iker Kortrez prestatzaile, Estibaliz Gezala, patroilanetan, Ama Guadalupekoa traineruan. Hauek orain badakite erronka, goren mailan geratzea dela, Eusko Tren Ligan, 4. izan dira, 3. Donostia arraun lagunak 27 punturekin,
eta Hondarribiak 17 playoffean arituko dira, eta playoffean Galiziarrak etortzeko aukerarekin, eta baita ere Donostiarrak ETE Ligako txapeldun bezala hortxe. Eta honek ere ekarri du, soka luzea, partaidea direla eta ez direla, baina gaur ez da eguna, polemika horretaz hitz egiteko, eta hemen dira Hondarribiarrak. Playoffean izango dira bai, baina gaurko prestaketa ona, testa ere bai, eta gaur estropada on bat egitea eta bi igandetarako txartela lortzea, mesedegarri izango da psikologikoki, eta gero prestaketa modula ere bai, playoffaren ataria. Zalantzari gabe. Behar bada urte hasieran goikoengandik gertuago ibilia zen, gaur Estibaliz Gezalak patron zagarritako kuadrilak, baina nik uste dut Hondarribiak ere barruan behar duela Oriok bezala. Hemen da Orio oso erregular ibili da, garailaren gandik oso gertu, baina bigarren postuan. Eta bigarren postuan joate horrek, azkenean, bat bai, bi ere bai, lau ere bai, sei ere bai, baina hainbeste aldiz, pixka bat keska puntu bat edo sortzen dizu, eta etxipien puntu bat ere bai, baina lehiakorrak dira, eta ona, arantza hori, ligako arantza hori ateratzera etorriko ziren, zalantzari gabe, Zabaletaren emakumea. Bai, askotan bigarren, baina askotan oso gertu da, 5 segundutik bera, eta gaurkoz San Juani aurre egiteko, bai, aukera errealak dituen ontzi bakarra, iruditzen zaite Orio dela, eta argi, gaurkoa pasa behar du, horre, banderarako beste hautagaia da. Bueno, hortxe lanean lau arraun elkarte indartxu, eta lehen multzoko Donostia arraun lagunak, Apobra, Kabo, Deustu eta Ibaika ere, orantxe haien txanda, eta begira Donostia arraun lagunak Lugainere ontziarekin, Andrea Astudillo, patroi lanetan, Iriarte eta Olabe, prestatzaile, eta egia esan, kuadrilla honek, nolabait antzeman genuen lehen estropadetan, oraindik lan pixka baten falta bazuela eta, baina gora egindu modu nabarmenean, ligako 5-6 estropada jokatuta gero, beste arraun lagunak bat ikusi dugu itsasoan. Beste arraun lagun batez ere poparean ere ustez hobeto moldatu dena, eta azpimarragarria arrauntzalik guztiek badakiena. Aurten, iruditan ikusten dugun batelerei, bandera bat irabazi dion talde bakarra, Donostiarrak izan direla. Ederki, Xabir Andueza akuarion inguruan ere izango da, referentziak eta emateko, begira hor, ze gertatu da estatxarekin, Apobra Kaboko patroian ikuste, momentu batean, hor estatxarekin gora beratxo bat izan duela. Lago eta parada dira prestatzaile, Alba Dominguez patroilanetan, ikusi dugu, kuadrilla oso gaztea, batazbestekoa, 19 urtekoa, hau emakumeen tostako arraunketari dagokionez, arraun elkarte askotan gertatzen ari da, juvenilak eta asko. Adinen batazbestekoa nabarmen gutxiago da. Bai. Lehenago askatu du. Nik uste 10 segunduko porrua ez duela urruti izango, ea epaimaitik lankideek informazio hori askar jasotzen diguten. Neri ala iruditu zen, erbala erori izango zen, baina ez dakit ba, epaimaian zer erabakiko dute. Begira nora joan den. Jesus! Ontzi oso bat, Ibon? Bai, ontzi oso bat. 5 eta 53. Eta hemen ziagoa bakarra, baina oso garrantzitsua, Eta beti esaten dugu, emakumeen estropadetan nolako garrantzia izan duten, ez da? Nolako garrantzia. Bueno, hemen Deustu, hemen da tomatera, Beperet prestatzaile, Aiala Uribe Larrea patroilanetan, eta lehen erreferentzia lan erditan 5 eta 53. Aruntza doaz eskuineko lehioan dituzue, San Juan darrak, eskerrekoan irteerak, badakizue, hemen informazio gune asko ditugula, eta saiatuko gara zuei une oro, momenturik garrantzitsuena eskaintzen. Hor da, Mikel. San Juan, bai, Xavier? Bai, erreferentzia bezala bakarrik esatea, irtera honetan behintzat irla parean gaude, eta Ribeiraren lana aipatzekoa da, une hontan, irteran behintzat, San Juanek bakarrik hobetu du bere denbora, Hondarribia 4 segundora, Orio bakar batera, gu arraun segundu batera, beraz Galiziarrak bigarren postuan, 5 hauen artean, lehenengo referentzian. Bueno, datuak hortxe dira, guk erreferentzi nagusi bezala betikoak hartuko ditugu, Ziaboga eta gero jakina helmugako denbora, baina Xabir Anduezak bere portuko lanak utzi eta akuarium gainetik emango digu laguntza bat
legezarreko ohitura edo usadi bat jarraituz. Zenbat arraun elkarte izango dira gaur, 3-4 erreferentzi gune edo toki hartuta, informazioa barne lineatik ematen, asko, Eta lehenbizikoa, hor Xabi handu izan dagoen, hori, akuarium pare horretan, 2 puntetan, bezatik geldotik ere hartzen dira, eta lehen San Juan darren inguruan, San Mikel, lehen uste dut ez dugula itatu, Izarol estaio, bela gaur bateleren atzeko txopan. Bueno, 5:49 San Juanek ia 4 segundutan hobetu du Ribeirako Nautikokoen denbora, eta datua da, kontutan izanik Galiziarrak bertako txapeldunak izan direla, Galiziako ligan erreferentzi hori oso mamitsua da. Ez gaurkoari begira bakarrik, banderari begira ere, bai. Bai, horrek berak esan nahi du, zein den, luze batean behintzat Galiziarren maila. Espero genuen, ondo ibiltzea. Bueno, Tolosaldea ere lanean, poliki bigarren multzokoak ere bai, Deustu eta Ibeikaren ostean, minutuko bateko tartean, B multzoko lehenengoa Tolosaldea, hor Hondarribiren denbora, 6:06koa, bada koskatxo bat, San Juanek Ribeirako Nautiko hori ia 4, 380, eta Hondarribiari 16, ea orain hori jo. Eta barne lineatik baiestatu digute, guk hori espero genuen, 10 segunduko zigorra Apobra Kaboko kuadrilari. 10 segunduko zigorra, estatxa, behar baino lehenago, joan saiolako, esango dugu, bota, seguru ez duela bota, baina urduritasunarekin edo, joan da. Bueno, San Juan darren demora, 5:40, eta Erne, denbora benetan ona baita, Ribeirako taldeak markaturikoa. Ibon? 4 segunduan, momentuz 3 treneru, elkarren gainean, eta hor kanpoko balizako irudi horretan ari gara ikusten, hor, trapalla pixka bat dagoela, Itxaso berde handi horitako ez, haizek egin ez dagoelako, baina urak nastuta da biltza kanpo alde horretan. Bataz besteko orain begira, Itxasoarena, 1,3 metro. Eta hautsia gainera, Mikel, hautsia errea olatua bazar guztietatik hori izaten da txarra. Bueno, poliki, Lapurdi, Kolindres, Perillo, hemen denak lanerako. Gero Kaiku, Mugardos, Hernani eta Lea Artibai. Guarraun ere. Lapurdi hasi da, Kolindres ere bai, urrengoa Perillo izango da. Eta arraun lagunaken denbora, 5:57 lan erditan. Eta niretzat, orain arteko ziagogarik, onena, hor ateratzeak oso egintzaie, baina oso ongi giratu diatzeak. Orioren atzetik, baina Hondarribiari, 5. tarte handia lortuta, luze honetan brankaz, 9 segundu. Mikel. Aurrera, Xavier. Bueltan ditugu lehenengo untziak, eta esan behar, Galiziarren buelta ere oso ona izaten ari dela, joaterakoan 4 segundu ateratzen zizkion San Juanek bueltan, badian barruan 3 besterik ez. Demorarik onena San Juanena, baina 3 segundura Ribeira. Bueno, segundutxo bat edo jandio, hor nunbait. Lortu duen errenta, brankaz lortu du. Orain baia barruan ikusiko dugu, eta bi hauek hautagai oso sendoa ditugu, eta Erne Oriorekin ere. Erlojupeko honetan, badiatik barrura azkeneko minutu terdian, beste erlojupekotan baino gauzak gehiago gertatzen dira, Eta hemen, Ibon? Zabaletik. Orain arteko, oso zabal. Hemen gertatzen da. Errespetoa sortzen duela. Horrek, butia horrek ere, butia ez, horre nolabaiteko oinarri horrek sortzen du, olako errespeto bat, eta eskarmentu gutxi dugan jendeak, esango zioten patroiari zabal hartzeko, eta ondo zabal hartu ere. Bueno, Ribeira, 11 eta 17. 11 eta 17, Ribeirako Nautikoko emakumeek markatutako denbora. Eta San Juango batelerak hemen txe. Orain 3 leio, batzuk orain irtetzeko eta beste batzuk iristen. Ea ba. Minutu erdia San Juanek. Hor datoz. Ribeiraren denbora goian duzu 11, 17, hor 50, baina bideo finizarekin zuzenduta pantailan 0-2 agertzen da. 11 eta 17 gure pantailan, hor dira San Juan darrak, Euskotren Ligako txapeldunak, kontxan, azken 4 ediziotako garaileak. Irupala. Hortxe da. Hor, nunbait,
hor nunbait, 11-17, beraz, eskerrak bandera ez dagoen jokoan hemen, luze honetan, Ibon. Hor eunenekoa bakarrik izango dira erabakitzeko, zailkatze saio honetako lehenengoa, zein izan den eta berehala jakingo dugu hori. Erritmorik ez dute altxa, batelerek, hori ere azpimarratu dezagun. Bien bitartean beste datu bat, Deustuk lan erditan 6-0-6 egin du Hondarribiaren denbora, Kabok 6-0-2, baina 10 segunduko zigorrarekin 6 eta 12 joango litzateke. Mugardoz irteeran, eta Ibaika maniobra garaian, eta nolako zailtasunak hor, maniobra egiterako garaian asko irekitzen, eta arazoekin, Ibon. Bai, guztiak. 5 eta 57. Denbora polita, Ibaikarena. Donostia Arraun Lagunak egindako denbora. Bueno, hemen dator Hondarribia, ikusten duzue, eskerraldeko goiko lehioan, azpian Mugardoz irten berria, hor da Hondarribia. Hondarribia orain artean, Ziaboga egin duten guztien artean, Amultzoko guztien artean, 8. apalena. Ibaika kokatu da 5. Brankaz ondo joan dira, errenteriarrak. Hemen Hondarribia, 11 eta 54 Hondarribiarren denbora, eta Erne, Orio, Laister izango dugu eta hortxe helmugan. Eta irteeran, Hernani, bat bakarri falta dirtetzeko, Lea Artibai hain zuzen ere. Eta Tolosaldea, 6-0-5 denborarekin Ziabogan. Hori orentxe sartzera. Hor datoz, hori jotarrak, 11 eta 17ko kronoarekin San Juan, eta Ribeira eta Orio pixka bat gora. Bueno, Ribeirako nautik hori eman diote 11-17-0-2, San Juan bigarren izango litzateke 11-17-14, 12 bizkorrago Galiziarrak, eta hori jo, hortxe gain gainean, bere ala emango dizuegu, denbora zehatza, 11-21, hori jotarren denbora ona. Bai, hiru treneru lau segundu terdi pasatxoan, Ligan bezalaxe, Orio hor dagoela, eta gaur ere, branka zatera dio diferentzia, San Juanek hori. Bueno, eta irteeran azkena orain, Lea Artibai. Beraz batzuk lanak amaituta, eta lanari ekin dion azkenengoa, hause, Lekeitio eta Ondarruko Arraun Elkarteen artean osatutako trainerua. Bueno, den-denak lanean, 9 ontzi jadani Ziaboga eginda, Tolosaldeak 6-0-5, Deustuk 6-0-6, Hondarribiak bezala, eta begira, Donostia Arraun Lagunak, 11 eta 25. Beste den erritmoan etorri da, Horiok baino 4 segundu gehiago, esan nahi du, beste batzutan komentatzen duguna, poparian, Donostia Arraun Lagunak oso fin da bilela. Gaur, ia ez du galdu, segundu bakarra galdu du, esate baterako, San Juanekin. Begira, aurrekalariak ze lanakor, Lapurtarren aurrekoakor, 6 eta 24, Lapurtarrentzat denbora, maniobra garaian, Hondarribiak 6-0-6 egindu, Deustuk ere bai, Tolosaldeak 6-0-5, Kabok 6-0-2. Gaurko unaren beste berezitasun bat, eguzkia, nondi sartzen den, eta zale asko, traineruen kolorea eta berezteko, ezotan gertatzen da. Ez hemen baita akuarium paren dauden, eta ezin jakin zein den traineru. Apobra Kabo, hor da, babesleen izenekin da izango dute laguntza, truko batzuk, erakutzeko dizkiegu. Zuria jarri. 11 eta, bueno, oaindikan, 6 metro, 11 eta 51, Apobra Kaborentzat urrutitxo. Gehiamar ez da, Mikel? Gehiamar, noski, hori zigorra etorriko da gero. 11 eta 51. Begira hor maniobra, Lapurtarrak. Aurrekalariak asmatu ez, eta eri dituzet gainera, Arraun Motzan lotu gabe. Zeukala bi aldiz, hori da. Claro, eta aurrekalariaren zamarekin, ordan treniro balantzak eta desorekatu erabat. Eta gero arrankatzen hasi, eta lan handia horiek. Begira Perillo, 6 eta 13.
Perillolen lana, Kolindresek 6:45 lan erditan, eta helmugara iritsitakoen artean, tartean, Ribeirak 11:17, San Juanek 11:17, bien artean 12 bizkorrago Galiziarrak, Ribeirakoak, hirugarren hori 11:21, Arraun Lagunak 11:25. Erne, Begira Deusto. begira hemen 11:42 Deustuarrentzat, Hondarribiaren aurretik. Eta zigorra tarteko Apobra Kaboren aurretik ere bai Deustuarrak. Eta Deusturen atzetik Ibaikak lehen luzean Bilbotarrak baino denbora hobeagoa markatu du, 9 segundo hobeagoa, eta 6:0 bat Kaikuren denbora kanpokaldean, bigarren multzo honetako onena Kaiku. Eta begira, Ziabogan Hondarribia, Euskotren Ligako ordezkaria, kanpoan legoke. Ea bukaera honetan ze gertatzen den. Denbora hona egingo du Ibaikak. Hondarribiak 11:44, hor duzu erreferentzia, beti, pantailan, goian. Ibaika barruan. Amaika eta hogeita amabost. Eta 11:35 bosgarren tokira doa, Deusturen aurretik eta tartearekin gainera, Ibon. Bai. Hor nobedadea edo, berria da, Deusto Hondarribia eta Kabo atzean utzi dituela. Eta Tolosa aldea ere, Ziabogan, barruan zen. 6:0 bostekoa markatu du, Bai. eta Kaikuk 6:0 bat. Kaikuk mantentzen badu egin duen hori, 6garrena izan da, Tolosa aldea 8garren 6:0 bostekin, bi hauen artean 4 segundu daude, eta poparian asmatzen duenak izango du txartela, Ibon. Gauzak oso estu daude hemen, Oso estu daudenez. Tolosa aldea sartzen. Ea 11:26, 15 segundu ditu Tolosa 30, aldea. Hondarribiak 11:44 markatu du. Azpiti dira. Bada barruan. Azpiti dira, Ibon. Bai. 11:40 ikusentzuleok Tolosa aldea momentuan sailkapenean 7. tokian kokatu da, eta Hondarribia eta Galiziako bigarren ontzia, Apobra eta Kaboren artean antolatutakoa, sariri gabe geratuko dira sailkatze saio honetan momentuz. Eta orain arriskuan Hondarribia. Eta begira, Tolosa aldea, Deustu baino hobeto etorri da. Antxe, segundu bat, Han atera dio segundutxo bat, eta bueltan Beste bat, ez da, beste Miguel? bat. Bai, bada. Ea orain Kaiku, Kaikuk 6:0 batekoa markatu duan. Mugardosek 6:34, urruti. Hernanik 6:12, eta Lea Artibairen denbora ere zainduko dugu, gauza gehiegi hemen zaintzeko, baina saiatuko gara Jaun Andreok. Gogoratu, pantailan hor erreferentzi bezala San Juan agertzen dela, baina bideo finisaren zuzenketaren ostean, Ribeirako Nautiko kokatu dute, 11:17 hemen dugun pantailan, lehen tokia izango litzateke Ribeirako Nautikorentzat, eta San Juanentzat bigarrena 11:17 eta 14. Gero Orio 11:21, Donostia Arraun Lagunak 11:25koarekin laugarren, bosgarren Ibaika 11:35, 6garren Tolosa aldea 11:40, 7garren Deustu 11:42. Gero, sariri gabe, 8garren Hondarribia eta Apobra Kabo. Hauek 11:41ko kronoarekin, 10 segunduko zigorra hartu eta gero. Eta 10 segundu horiek kenduta, Kabo, Deusturen aurretik legoke, hor joan zaie, Pena, Hor joan zaie, nik uste dut orain... Deustuarrentzat albiste ona, noski? Berezik izaindu beharrekoa, Kaikuren sarrera. Hondarribia arriskuan. 12:47, Lapurdi aurrera, Xavier. Esan behar nuen Kaiku dagoeneko badian dela, eta badian sartu denean behintzat Deustoren denbora hobetu du, Apobraren denbora ere, zigorrek gabe, noski, hobetu du Kaikuk. Erne Kaikutarrekin, Apobra Kabok 7garren toki horretan
11 eta 51 agertzen da, baina 10 segunduko zigorra du eta 11 eta 51koa izango da gero, behin eta berriz diot, esango duzue astun, bai, baina erreferentzi hori aldatua baita, ez? Bai. Aldatua baita. Bueno, Perillo lanean, normalean, kanpo kaldera egin duten lana ikusita, 6-13 poparian Kaikuri 12 jan beharko lizkioke. Ea ba. Hor da, Perillo, 12 minututik behera, baina oso urruti. Oso urruti, 11 eta 51 helmugan Perillo, eta pasa egin dute Kolindrez, Kantabriako Kolindrez, 13-0-0 helmugan. Eta falta direnak, Kaiku, Mugardos, Hernani eta Lea Artibai dira. Kaiku hemen daba. Joaldian begira, ritmoa gora. Txukun asko arraunean. 11 eta 17, 18 orain, eta Kaiku lan ona eginda. Erne. 38 palan bukaera. Hor dator Kaiku, Iraide Ruiz patroi lanetan, estutu behar dutela, seguru 20 aldiz entzun dutela dutxe honetan. Begira. 11 eta 34, Ibaikaren aurretik, 5. tokian. Izugarria bukaera hau, eta Kaikurentzat albiste ona, albiste bikaina, eta hori albiste txarra da Deustuarrentzat. Momentu hontan, 7. postuko langa, Tolosaldearena da. 11 eta 40 eta Kaiku sartu eginda. Bizkaiko txapelketan ere maila eman zuten, hantxe agertu ziren indartxu, gero gazte asko dituztelako juvenilak eta euskal txapelketara ezin joan, baina agertu dela berriro. Bai, Kaiku. Bai, eta aurrekoen gandik, ia minutu erdira, baina, bueno, 17 segundura, barkatu, oso itxura hona emanez, erlojupekoan, Euskotren Liga zelkatzeko erlojupekoan ere, orduan erakutsi zuen Kaikuk, eta gaur, Kaikuk, Ibaika eta Tolosaldeak. Hondarribia, Euskotren Ligako treniru. 9. tokira. Eta hau, playoffari begira, keskagarria. Zer gertatzen da? Playoffean beste faktore asko daudela, ekonomikoak eta bar, da gero etorri, ez etorri, parte hartu eta bar. Baina, bueno, guazen honekin jarraitzera, eta Mugardos falta da, gero Hernani eta gero Lea Artibai, une honetan Ribeira, San Juan, Orio, Arraun Lagunak, Kaiku, Ibaika eta Tolosaldea barruan, begira Mugardosen denbora, oso urruti eta posibilidadea Hernaniri izugarrizko luzea eginda, 6-12 egindu lan erditan, Lea Artibaik 6 eta 18. Kaikuk 6-0 bateko markatu du, bueno, Mugardos azken metrotan, 7. tokiaren jabe Tolosaldea da. 11 eta 40tik bera sartzen dena, txartelaren jabe izango da. Eta Mugardosentzat hori bukatu da, Hernani eta Lea Artibai falta dira. Eta Hernani ere ez da bazartuko 11-40. Tolosaldeak 6-0 bost egin du, han kanpokaldean, Hernanik 6 eta 12. Hemen Hernani. Bai, 11 eta 12. minutura doaz. Hauek ere ez ba? Hau ere ez, eta Lea Artibai ere, iruditzen zaite ezetz. Hernani 12-0 bat. Hernani 12-0 bat. Eta Lea Artibai bakarrik falta zaigu. Eta jaun Andreok, hau bere ala argituko da. Errespetu zain egungo gara. 20 segunduan. Erlojua 11 eta 40 joan arte, hor da Lea Artibai, baina guk begiz ikusten dugu non dauden, zenbat falta den, ez dago modurik hori 10 segundutan egiteko. Ez, minutu erdiaren bueltan ibiliko dira, hori da. 20 pala gutxiago, 15 pala. Momentuz beraz, eta hau erabakita dago, Ribeira, San Juan, Orio, Arraun Lagunak, Kaiku, Ibaika eta Tolosaldea izango dira. Txartelaren jabe, txartelik gabe, Deustu, Hondarribia, Cabo, Perillo, Hernani, Mugardos, Lapurdi, Kolindrez eta orain azken txampan den Lea Artibai. Tolosako entzat hau izugarrizkoa da, oso momentu ederra, lehenengo aldiz herriaren izenean, trainerua atera eta begira, Kontxako 7 honenen artean sartu dira. 12-0 Lea Artibairen denbora,
eta jaun Andreok emakumeen lehen 7 postuak garbi dira eta hortik atzerako denak ere bai. Eta Ribeirak 12 eunen atera dizkio San Juani, 3. Orio, Laura, Arraun Lagunak 8ra, 5. Kaiku 17ra, Ibaika 18ra, Tolosaldea 7. Hementxe duzue zailkapena, denbora ofizialak dira, epaimaiak emandakoak, eta ikusi 8. Deustu Gorriz ez du lortu txartela, jarraian Hondarribia, Apobra, Perillo, Hernani. Ribeirak denborarik onena, gero San Juan, Orio, Arraun Lagunak, Kaiku, Ibaika eta Tolosaldea barrura, aurrera zara protagonista.